Nik uste pronto direla. Orio behar bada zertxo baita aurreratua da. Oain nile horretik ez dago bandera txuririk. Orain baietz. Baietz diote, bandera txuria, Erne. Bandera txuria bai. Azken oiuak bere megafonoarekin itxasoko epaileak. Bai, adostasunak eta... Bi eta hiru, badoaz. Abiatu dira. Eta ondarri biharne ibilide irtera horretan, Nik uste txast, joan egin direla, ongi, bizkor. Bai, hori itxasuan balantzako horre batetik, pixka bat zertxo bat aurreatutako balantza hortaz aprobetxatuz irtera eman dute. Balekoa da, baliozkoa da irtera, 20 segundoa pasa dira, Orio buruan, segundo batera beste 3 ontziak. Hondarribi, San Pedro eta Castro. Hemen dira Castrokoak, Juan Mari, Etxabe prestatzaileak gaur, Toni Montenegro eta Alexander Esteban izan ditu kanpoan. Atzo barruan izan dako Lombera eta Silviu ere kanpoan dira. Eta bi gazte barruan gaur ere. Alde batetik Adrian González eta bestetik Luismi Villar. Eta ipagarria gaurko eguna Jon Elortegirentzat. Berarentzat hau etxeko estropada da. Eta korriz jantzita, baina asko maite duen estropada ere muan. Jon Elortegi kontrankekoa Istriborretik hor La Marinera ontzia. Buruan Orio, segundo batera San Pedro eta Hondarribi, 2 segundora Castro. Eta bigarren kaletik Hondarribia dugu. Itxaropen handiarekin, itxasoko estropadak noiz helduko hortxe eta gaur hor dira. Orka Puertas, Arkaitz Goñi, atxedenaren ostean, lanean, Amunarriz patroi lanetan, eta kuadrilla polita dute, naiz eta orain, 2 segunduko atzerapenarekin joan. Orio indarrean, Oriok San Pedrori segundo bat une batez eta parean daudela ere adierazten digu GPS-ak. Castro ere segundo bat bira eta Hondarribi ere 2 segundora. 2 segundotan lau traineruak hasiera honetan. 3. kaletik San Pedroari da gaur atxedena Lopetegirentzat, Garikoitz Lopetegirentzat, Osa ere kanpoan da gaur, Fernandez eta Arrietarekin batera, eta atzo atxedena izan dako bineta barruan kokatu du Aitor Baldak, Lara hori ere barruan da, Martin ere bai, eta beste erabateko gauzak ditu buruan Aitor Baldak, argi izan da ostiralean ez direla Zaninazio egunez Euskadiko txapelketan izan. Orio buruan, segundo batera San Pedro, 2 segundora Castro eta Hondarribia. Lauak nor baino nor, oso ona irteerak hau lehen luze hau. Laugarren kaletik Oriotarrak ditugu, estropada kontrolpean dute, Orio eta San Pedro buruan, Castro segundo batera Hondarribi bira, hasiera ona, egin dute Oriotarrek, hemen dira San Pedrotarrak, eta estropada baserri bikaina, segundo bateko tartean lau traineruak horren. Bai, oso lehiakorrak taldeak hori, elkapenak horrela agintzen du lau talde batez besteko onena bezala direla, eta nik uste dute helburu bezala irabaztea dute, baina oso zaila, lehia estuan, eta hainbeste denboran pare-parean hor ikusi dugu lehenko txandan Zarautz Urdaibai Zarautz, azkenean Zarautzek irabaztea lortu du, eta hemen pixka bat izan daiteke errepikapena hori ez. Begira datu hau, orain Castro estropada buruan San Pedrorekin, eta une honetan aurreko txandetako konparaketa eginda 5 segundora genituzke, beraz haizearekin gora berak hortxe badia, eta hemen Oriotarren artean atzoko kuadrilla berriz ere lanean. Asier Kolinarentzat, asteburuko bigarren estropada, Larrea ere estropada asko egin ditu aurten Ababorretik eta Istriborretik dugu, eta hemen dira Irakoitz Etxeberria patroi lanetan. Castro buruan orain, segundo batera San Pedro, Orio eta Hondarribi 2 segundora. Bagoazone batez La Marinera ontzira. 6, 4, 3, 15 Pachaboga, 1, y 2, y 1, 2 segundo Castro beste 3 aurkariei. 4, final, 5, 6, José, listo, ¡ah!
Garbi aurretik, lehen kaletik Castro. 4:42, Zarautzek 4:43 markatu du lehen. 2 segundora Orio eta San Pedro, 3 segundora Hondarribia. Irtera ere ona, Castrokoena. Orain lehen kale horretatik emango dute eman beharreko guztia Baserri. Ikusten da horre, lehenengo kale hortatik Castro irtera Ziabogara lehenengo sartu da eta atera ere bai, bestea berriz horre oso lehiakor, bigarrenetik Hondarribi, hirugarrenetik San Pedro, eta laugarren kaletik Orio illa batera egin dute lan hori, Castrokin erne ibili berko da, eta Castro bezalako talde bate ezintzaio abantailarik eman, eta dagoeneko horre ontzi baten diferentzia daukate beren aldea gorritxoak, 3 segundokoa, eta hemendik aurrea poliki igez egitea lortuko dute iruditzen zaitu. Castro San Pedrori 4, Orio ere 4, Hondarribi 5, momentu on hau La Marinera ontziko mutilentza. ¡Ay! ¡Eso es el pato! ¡Muy buena se va! ¡Eso es Chapas! ¡Acaba! ¡Acaba! ¡Ay! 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 Osongi Castro eta Orio ere eusten. Orio 4 segundora estropada txukuna egiten ari da. Hemen horrezko txandan sartuta, San Pedro 5 segundora, Hondarribi 6. Momentu ona berriro, hor da Castro, hemen Hondarribia pantalla erdian, sufritzen 7 segundoko atzerapenarekin. Iaioa dira, trebea dira, itxaso zabaleko norgehiagoketan, baina momentuz segundu mordoska galtzen ari dira Hondarribia. Frantxis González Etxaberria Hondarribiko ordezkaria gurekin. Tira Frantxis, 4. oraingoz, baina oso ondo bukatzen dituzu estropadak eta bigarren kale horri etekin atera berri oso oraindik. Ikusi dugu lehengo txandetan bueltarako nahiko kale hona zirela bai bat eta bila, eta hor ikusi behar dugu aprobetxatzen dugun aukera hori builtzeko. Castrorena beste kontu bada. Ez dute burua galtzen eta pixkana hasten dira eta badoaz. Bai, bere ritmoa markatzen dute eta pixkanaka diferentzia denei ateratzen dizkigute eta horren aurka bigarren postoen bila saiatu behar. Garesti dago bandera, oso garesti. San Pedro lortu du, baina hortxe ez da dute, baina oso zaila. Garesti dago aurreko txandan ere sartzea, ikusten da oso diferentzia txikia daudela denon artean eta segundu gutxitan nahiko postu atzera joaten zara. Ederki, ea zagertazen. Egi galanta esan du, Frantxis González Etxabarrek, garesti dago horrezko txandan sartzea, bai horixe. Begira Urdei bai, begira Pedreña, nolako kuadrilla dituzten eta bigarren txandan aritu dira gaur. Eta Castro gaur ere erakustaldi ematen 5 segundo hori, 6 San Pedro, 9 Hondarribia. Hor ikusi dituzue Garmendiaren agindutara Libia ontzikoak eta erreferentzi garbi honek, helikopteroak ematen digun irudiak, adierazten digu, GPS-ak bezain ongi, nola doan lehen kale horretatik La Marinera gorria. Bai, tontzian barruan dauden mutilak ere hori antzematen diote, eta ez da horrelako agindurik, norbe burua zertaz kapaz den eta ikustean arerioa denak atzean dituzula, animo gutxi emangatik aurrera egiten dut. Castrokoek esan digute estropadazia horretik gula zei gaude, jendeak esaten du itxasoa, gu itxasorako ere prestatuta gaude, Bai, jakina. Bai, pentsatu entrenamenduak eta badakite denboraldian mota guztitako eremuak didera eta deneako prestatu berda, gero, taldean baldintzagatik eta mutilan arabera hobeto egokitzen dira era batera edo bestea, baina uste Castro bezalako talde bat prestatuta dagoela edozin egoeretan lan polita egiteko eta gaurkoan hori, baldintza honak aize pixka bat dago, baina Castro atzokoa eta gaurkoa gaur ere errepikatu duko du atzoko lana. Bitraineru bi ontziko errenta du Castro lan erditara hurbiltzen ari dira. Hor dituzue, balizak, garbi lehen kaletik nagusi, La Marinera. Estropada erdian Zarautzek 9 minutu eta 37 denbora markatu du. Aurreko txandan garaile izan da Urdaibairekin horreiago ikaragarria izan eta gero. Hemen dator, Kantabriako Ferrari gorria.
9:23 orain arteko denborarik onena. Orio 6 segundora, San Pedro 8, eta Hondarribi 11 segundora, eta lan erditan beraz, behin-behineko sailkapenean Castro gero Zarau